Nunbait biziri baldin badira inauteriak Euskal Herrian iparraldean da, iparraldeko 3 lurraldeetan. Bai, bizi dira, sekular baino gehiago, nik uste. Iparraldeko txoko anitzetan iauteri giroa arnaz daiteke egun hauetan. 11 hitzordu antolatuak dira adituek dioten bezala, bizi-bizirik daudelako iauteriak, baina garai batean etzen ala izan. Izan zen etena, bi gerra haundilekin noski, gaztearen loria galdu zenian eta gero ondorengo urteetan, baino berriro pitaka piztu da, eta gaur indar haundiz ari da jokatzen gainera 3 lurraldetan. Ikusten da adibidez, Basen-Nafarroan egiten dira libertimenduak eta sekular baino gehiago egiten dira. Eta hori marka ona da, eta hemen ere egiten dira Zanpantzaren auziak, edo Xuberon maskaradak, edo eta jende frango muntatzen da, bai publiko aldetik, eta parte hartzaileen aldetik ere, izan dantzari, musikari, antzerkilari, uste dut parte hartzea haumiz badela, eta gogotik ari dela jendea gainera hortan. Jakin bar da gaur egun txoko ezberdinetan bizitzen diren iauteriak 3 taldeetan bana daitezkeela. Lapurtar kultura, Basen-Nafar kultura eta Sibirotar kultura. Eta badugu iaute bat gitzatalde bakoitzeko. Lapurdin gehien bat kaskarotak eta zea hori, lapurdiko iauteria ditzen dena, bere pertsonaia miresgarriakin eta hori. Eta egiten da lapurteraren lurraldea nola baita erraiteko. Gero bestea da Basen-Nafarra, Basen-Nafar kulturako herrietan. Hau da, ez da bakarrik egiten Basen-Nafarroan, baita Lapurdiko Basen-Nafar herrietan, hau da, Basen-Nafarreraz mintzo diren herrietan. Hor denean libertimendia. Eta gero, Xubirotar kultura zabaltua den tokietan, hor egiten da maskarada. Gaur egun bizirik baldin badira da belaunaldien arteko transmisioa gauzatu baita. Belaunaldiz belaunaldi lekukoa pasatzeari esker. Transmisioa ezinbestekoa da. Bada gazte frango eta ez hain gazte direnak ere hor daude, batzutan beste jola batzuetan, mainan izaiten da belaunaldien arteko nahasketa bat aski interesgarria dena. Ene ustez aski reski egiten da orai artealare, zeren eta gazteek plazera honitz hartzen dute bai dantzan antzerkian edo eta errepiketan eta ere gogotik ari dira. Bitu zein egoeretan dagoen Euskal Herrian, baina edozein herritan badago zirula, badago tuntxuna, badago fandangoa, badago ez, da herri bat kantuz eta dantzaz aritzen dena. Eta horrela segitzen duen bitartean, biziri segituko du aitzina. Eta iauteria hori da, herri honen bizipoza. Iauterien ohiturak plazara ateratzearekin batera euskarak ere bere presentzia bermatzen du. Euskara biztan da oinarri bat dela, iauterik garaian, antzerkiak euskaraz emaiten dira, iauteriak ospatzen den leku guztietan. Euskal kultura eta euskara elgarri lotuak dira, izan iauterik garaian, izan hemen edo zein lekutan. Errituek aldaketak bizi dituzte eta horietariko bat da emazteek ere berreskuratu dutela beren tokia. Lehen, nire ustez, iauterian parte hartzen zuten gizonek eta emazteek, euskal dantzetan bezalase. Baina gero hor egon zen debekamendu bat, luzaz egon da, debekatu izan dute, emazteek parte hartzea bai euskal dantzetan, bai iautean eta horrela, eta orain hori dena erortzen nahi da berriro. Eta naturaltasun osoz emaztea idartzen berea den tokia, gizonaren ondoan, dagokion tokia. Uztaritzen adibidez, aurten emazteak lehen aldiz parte hartu dute dantzari gisa kaskaroten dantzetan. Pentsatzen dut aldekoak biziki kontenta kontrakoak kexu, baina beti gauza gutxetan bezala. Baina nik uste dut gauza berri bat den guziz, badirela holako batzuen buruan duda batzu eta hola edo beldur batzu, baina gero azkenean usaietan sartuko delarik normalago izango da, ez dakit, baina nik pentsatzen dutena da pertsonalki ohitura bat edo tradizio bat gauza biziduna dela, eta mundua aldatzen ari da, eta uste dut behar badaguk ere beharko dugula aldatu gauza batzuetan. Iparraldeko iauterien etorkizunak aberatsa izaten segituko duela diote adituek. Biziki baikor naiz, uste dut iauterien aldetik gero polita badela, ikusten da errandutan bezala ostion gazteak platzatzen direla lanean, eta publikoak ere hori itxoiten du zinez gogotik egiten da, batzuetan biziki hotz da egun horietan, baina jendea biltzen da ala ere.
Beraz, alde hortaik iauteriek baute iraupen luzea ono ez dudaik. Iparraldeko iauterien etorkizuna oso lotua dago zu lehen erranduzun bezala euskararekin eta euskal kulturarekin. Gure mintzairak eta gure kulturak aitzina egiten badute, iautea biziko da luzaz. Baina hor nolabaiteko gerla hori galtzen badugu, hilko da herri honekin batera. Dena den ni baikorra naiz eta uste dut bai euskara, bai euskal kultura, bai euskal herria eta bai euskal iautea biziko direla luzaz.